Ongetorriak guztioi sarean zehar berri honetara. Esan behar dizuet, hasi baino lehen, komentatu behar dizuet, nahiko nekatuta nagoela. Zergatik, esango duzue, ze gertatu zaizu, laneko gauzak dira, ez dira nahiko gauzak. Berrien kontuak dira, ze gertatzen ari da konkretuki, Facebook ja oso nekagarria bihurtzen ari dela. Konkretuki, Meta, eta konkretuki haien zuzendariek ja limite batera, osea, eske ja ezin dut beste hitz erabili, osea, daukadan hitz bakarra da maskulinotasun auskorra. Ze gertatzen da tipo hoekin, beti egon behar direla polemikan beste batzuekin, eta konkretuki aste honetan izan dela Europar Batasunarekin. Esaten dutela haien produktuak Europatik kenduko dituzte eta bar, kekansin, eske oso nekagarriak dira, eske zergatik egon behar gara egunero programa guztietan hauei buruz hitz egiten. Gaur haiei buruz hitz egingo dugu, gutxi gora bera aztertzeko ze esaten duten eta zergatik esaten dituzten gauza hauek, baina Borja eltzen denean, Borja sartzen denean esango diot ea Facebooki buruz hitz egiten usten dugun betiko. Esango dit bai etxe duzet, entzungo duzu programa honetan. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Berri teknologikoi buruz hitz egitea da gure kontua, eta hori egingo dugu urrengo orduan zehar, eta esan bezala, hemen berri teknologikoi buruz hitz egiteko behar dugu, arrazoia eta zentzua dakarren pertsona bat. Ez dugu topatu, orduan daukago hemen Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñigo. Txiste oso obvioa zen, osea, ez da... ez dut landu, Inor ez duena irabili inoiz ez. Inoiz. Hasiko gara sarreran komentatu dugunarekin, Facebook hainbat arazo dituelako, Facebook Meta esan nahi duzuen bezala, baina hainbat arazo dituzte momentu honetan, eta haien artean gatazkan sartu direla Europar Batasunarekin, mehatxuak erdian izan da, burtsan ere izan dituzte arazoak, nondik akiziko gara, Borja? Zenbat gauza esateko. Pizka bat egiteko komentario leuna burtsarekin hasi gaitezke. Adibidez, komentatzen Facebook galdu duela. Esan duzu, iruzkin leuna eta burtsa
esaldi berean. Hori ez du inor esan, inoiz. Bueno, a ver, komentatu dezakegu nahiko askar, Facebook aurkeztu dituztela bere maitza, urteko maitza, pasaden urteko maitzak, ez direla oso ona, bueno, aurkeztu dela ez Facebook, Meta, dela badakizue enpresa berri hau, ez bakarrik Facebook, baizik eta Instagram, WhatsApp, eta beste enpresa, ezagun ez hainbeste, baina Oculus bezalakoak, eta, bueno, emaitzak ez dira txarrak, dirua irabazi dute, baina inbertsoreak ez diote ikusten hain beste etorkizun metabertsoari. Dirua egin dute azken urtean, baino ez hainbeste, erabiltzaileen zenbakiak pizkat behera joan dira. Batez ere Facebooken. Orduan, bueno, eztabaida dago hor merkatuan, ja, inbertsoreak esan dute, bueno, hemendik agian joango gara, pizkanaka, bada espada, eta bere burtsako balorea laurdenean galdu du Facebook. Orduan, bueno, Meta, orduan, bueno, arazo azkenean, ez da arazo ekonomikoa berez, baizik eta irudi arazoa da batez ere. Hori bitxikeri bat izan daiteke zen eta enpresa askotan gertatzen da, ez? Beren balio burtsan jeitzi edo igo, ajusteak izan daitezke, baina horrekin bat jakin dugu beste berri bat pizkatxo bat interesgarriagoa da. Amerikako Estatu Batuetako Securities and Exchange Commission, SEC deitzen dela, aurkeztutako dokumentu batean Mark Zuckerbergen konpainiak ohartarazi du zer ondorio izan ditzakeen Schrems B izeneko erabaki bat. Epai bat izan dela Europar Batasuneko Justizia Auzitegian 2008an eta Europar Batasuna eta Amerikako Estatu Batuen artean datu pertsonalak transferitzeko mekanismoa ezarri zuen. Amerikako Estatu Batuak ez du balio eta ohartarazi du informazioa partekatzeko sistemarik lortzen. Ez bada Facebook eta Instagramen etorkizuna kolokan egon daitekela Europan. Hau da, Metari ez zaio sistema hori ondo iruditzen eta museen bezala, esaten den bezala, hor dago bat, bota du. Bai, alaxe da, gainera, bueno, bi aldeko hor dago hor erdian. Konpainiak SECI egindako ohartarazpena argia da. Bere idazkian, Privacy Shield, pribautasun eskutua, deritzonaren garrantzia azpimarratzen du, esparru horretan oinarritzen baita Europar Batasunetik Estatu Batuetara transferitako datuetara, eta gogorazten du 2008 uztailean baliogabetu zuela Europar Batasunen justizia auzitegiak. Gainera, badakigunez kontu honetan ere WhatsApp dago sartuta eta WhatsAppekin ere kontuak izan dituzte, baina kasu honetan Europar Batasuna protagonista aktiboa denez, deialdia egingo diogu bere sintonia propioarekin. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Claro, azkenean hildo bere honetan argitu behar da ze gertatzen den gure datuekin Europa eta Estatu Batuen artean, nola mugitzen diren datu horiek eta nola tratatzen diren Estatu Batuetan, azkenean Europako herritarrak direlako, eta hildo berean ere WhatsAppeko kontuak atera dira azken egunetan, konkretuki Europar Batasunak gure datuekin zer egiten duen WhatsApp azaltzera beharko dio urrengo hilabetean konkretuki. Horrela da. Gogoratzen baduzu WhatsAppek pribotasun politikan izan zituen azken aldaketak pasa den urtearen hasieran, gero bestelako berria komentatu genituen, lehenengo momentuan ez bazen onartzen ezin zenun bere aplikazioa erabili, gero esan zuten ez zutela egingo, azkenean politika hor geratu zen, onartzen baduzu ez da ezer gertatzen, zuta biok adibidez, nidakidanik ez dugu onartu, eta jarraitzen dugu erabiltzen WhatsApp, aldugun
gutxiago, baina bueno. Dugun baino bai. gehiago, ezakit. Gauza da, politika hau dela eta Europako batzordeari atxikitako Europako kontsumo erakundearen bidez, Bai. WhatsAppi zenbait azalpen eskatuko zaizkiola iragarri da. Eta epe muga dute, hilabete bat, esan duzun bezala, 2022ko martxoa agertu. Baino lehen, WhatsAppek argi eta garbi erantzun beharko die kontsumitzaileen erakundearen eskaerei. Claro. Bestela, hainbat zigor esardekizkioke kontsumitzaile Europarra besteko legeari jarraituz. Claro. Honen erantzuna, eso ni konkretuki, baina gatazka hauei biei erantzuna Facebook metaren partez izan da, bueno, Europar batasunean gu negozio handia daukagu, baina hori aldatu daiteke edozein egunean eta Europatik joan gaitezke Instagram eta Facebook, mehatxua izan da Instagram eta Facebookekin konkretuki, Instagram eta Facebook itxiz edozein egunean. Ez duzue potrorik, Mark Zuckerberg, horrela esaten ditut, ez dituzue ez dute egingo, nik uste dut horretan pentsatzea ez dela realista, ez dela erreala, azkenean negozio handia daukaterako Europan, Instagramen gero eta gehiago. Bai, Facebooken agian ezen beste, baina Estatu Batuetan Estatu Batuetan leian Ala ere, berri hori, bultatu zarela pasaden berriari, momentu honetan, nahi baduzu, berri honekin bukatu aldugu eta gero ja bultatzen gara. Gutxo gara, bera, eske... Kuriositatea, nahi baduzu, kuriositatea badaukazu, esplikatu aldu, ze azalpena eskatu die WhatsAppei. Eta gero ja, Europako erakunde honek eskatzen dituen azalpenen artean dago, nola doan WhatsApp kontsumitzaile azken zerbitzu baldintzak onartzearen ondorioak ulertu ahal izatea bermatzera, gogoratu ez bakarrik jartzea eta onartzea, baizik eta ulertzea beharrezkoa da, Europak enpresa teknologikoak argiak izatea nahi du, eta teknologiara gehien ohituta daudenentzat ere zaila da batzuetan zer aldatu den ulertzea. Bigarrenik, WhatsAppek datu pertsonalak helburu komertzialeratako nola erabiliko dituen eta kontsumitzaileek datu horiek Facebook metako beste enpresa batzuekin edo hirugarrenekin nola partekatzen diren ulertzen duten azaltzen da. Hau da, bi gauza horiek, bi informazio horiek dira WhatsAppek azaldu behar dituenak. Alde batetik hori da WhatsAppeko kontua, baina azkenean kontu berdinari buruz hitz egin dezakegu. Dela Facebooki meta enpresari ez zaiola gustatzen ze arau edo ze lege dauden Europan datuak tratatzeko, eta alduten momentutan saiatzen dira legez kanpo jokatzea, futbola bezala. Jokos kanpo jatea, bai. Orduan, bueno, saiakerak egiten dituzte, eta batzuetan dira saiakerak, beste batzuetan da WhatsAppeko kasuan bezala, bueno, haiek ez dutela asko argitzen, orduan azalpen horiek oso grisak eta oso opakoak izango direla, ziurrenik, aposto egingo dut. Gatazka ulertzeko, ulertu behar da, nondik ateratzen duen dirua Facebook. Edo Meta, edo nahi duzu. Instagram ez dizu kobratzen, Facebook ez dizu kobratzen, WhatsApp ez zizun kobratzen zizun, baina orain ja ez. Nondik ateratzen dute dirua? Zuen datuen gatik. Eta iragarkiak sartuz, edo zure kontsumitzaileen harrera aztertuz, eta gero ja konportamendu datu horiek salduz, lortzen dute dirua. Orduan, Facebook, Meta, orokorki, baita ere beste enpresa batzuk, hemen aipatu dezakegu, zen betikoak dira, Google, Amazon, Twitter agian gutxiago, baina bueno, baita ere, nondik lortzen dute dirua, zuren konportamendua, zuren harrera aztertuz. Eta datu horiek, hirugarren enpresekin partekatuz diruaren truke. Orduan, beste gauza bat aipatu behar da, Amerikako estatu batuetan legeak ez dira hain zorrotzak gauza hauekin. Eta enpresa hauek amerikarrak dira, guztiak, hortik etortzen dira. Orduan, beren negozio basea hor dago.
Zergatik orduan Facebook bilatzen du hainbeste nola gauza hauek saiestu. Zeren eta beren negozio basea dago Amerikako Estatu Batuetan, zeren Amerikako Estatu Batuetan legeak ez dira hain zorrotzak, eta geroia dago beste gauza bat. Nondik ateratu Facebook bere fama txarra? Datuak filtratu direnean, gogoratzen dugu Cambridge Analytica eta hoiek gauza guztiak, erresuma batuan hauteskundeak egon zirenean nola hor zeuden akusazioak, Rusiak Amerikako elekzion hauteskundeak hau da, hori guztia jendearen baita ere uste dut barruan geratu da, Facebook kantzelatzeko baita ere mugimendua egon da, eta pizkanaka uste dut hori Facebooken faman egin du hor. Claro. Hori da oso ondo azaldu zu, hori da kontu honen mamia, eta azkenean hau izan leike Google News egin zuen Espainian, ateratzen zin delegea atera zenean. Bai, zin delegea atera zenean, haiek ikusi zuten diru bat ordaindu beharko zutela komunikabide batzuei, ez guztiei, baizik eta bakarrik batzuei, eta esan zuten, zerbitzu hau Espainian itxiko dugu, ez delako lehiakorra horrela jokatzea. Eta rentagarria beraientzat. Claro. Hau izan leike, saskibaloien bezala, bi araudi oso, nahiko diferenteak daudela Europakoa eta estatu batuena, Facebookekoek jokatu nahi dute Europako zelaian estatu batuetako arauekin. Bai. Gutxi gora bera. Bai. Eta Europakoek esaten diete ezetz. Hau ez doala horrela. Orduan galdera da, zer egingo dute? Google News bezala txiringitoa itzi eta hemendik kanpo? Ez dut uste, azkenean, hori, negozio asko daukaterako. Europan posizio askoz fuerteagoa daukatelako estatu batuekin konparatuz, estatu batuetan Snapchat oraindik merkatu asko dauka. Ez hainbeste, ez dago lehengo posizioan, ez da bigarrenean, hor dagoelako Instagram eta TikTok, baina hirugarrenean daude. Eta edozin momentuan lehenengo postura igo daiteke arazo barik. Orduan, Europan askoz presentzia handiagoa dauka Facebook, Instagramekin konkretuki, ez dut uste egunen batetik bestera zerbitzu hori kenduko duten. Facebook plataforma konkretuki, begira, Facebook ja ez du ia inor erabiltzen, ez da galera handia izango. Beste inkesta bat egiteko, goratzen duzu inkesta egin zenuenean Disney Plus, Disney Plus, Disney Gay... Disney Gay, hori zen... Hau inkesta berri bat merezi du. Zenbat erabiltzen duzu Facebook azkenengo hilabetean, zeren Facebook badauka algoritmo bat erabiltzaile aktiboak zenbat diren jakiteko, eta zein da algoritmoa? Zenbat erabiltzen duzun azken hilabetean? Ez dakigu, ez dute inoiz esango. Bueno, inkesta bat egin aldugu gure entzulengan esateko, zenbat erabiltzen duzu Facebook zura azken hilabetean, edo hiru hilabetean, edo urtean? Guazen kalera. Galdetzera bertan. Kasu askotan gutxi nik uste dut, ez duela nire lagunen artean, ez duela horrelako kasurik izan. Facebook erabiltzen duena gaur egun aktiboki. Geratzen ziren gutxiak azken estilo aldaketan joan ziren. Inigo inkestaren momentua da. Bai. Beste berri bat komentatzera sartuko gara kasunetan, izenburu oso sensazionalista daukana, oso deigarria, baina sakonean sartzen zarenean ez da hainbesterako.
bere mamia dauka, baina ez da inbesterako. Orain ikusiko duzue, Merkatu eta Leien Batzorde Nazionalak YouTuber, TikToker eta streamerren aurkako salaketa kanal bat sortzea proposatzen duelako. Bai, ez da hortarako. Ez da inbesterako. Merkatuen eta Leiaren Batzorde Nazionalak hori bai egia da. Vale. YouTuber, TikToker eta streamer orokorrean Bai. legezko hutsune batean lan egiteari ustea nahi du. Hau da, ez dago momentuz lege bat edo lege araudi bat berak Haien aktibitatea. bai, haien aktibitatea ikus-entzunezko gainerako sektorean praktika irregularrak aipatzen dituztena eta praktika irregular hoien kontran salaktu ahal izatea. Hau da, duela aste batzuk ireki zuten kontsulta publiko bat, Bai. eta erregulatzaile honek sektoreari eskatzen zion jarrera bat ardezala influencer hoiek ikus entzunezko komunikazio zerbitzuen emaile gisa identifikatzeko aukerari buruz. Agente berri hoiek merkatuan duten jardueraren gardentasuna areagotzeko. Hau, komentatu duzun azken bi kontuak benetan dira kontu honen gakoa. Alde batetik, kontsulta publikoarena. Hau da, Merkatu eta Leiaren Batzorde Nazionalak ikusi du arazoak sortu alduen kontu bat, eta kontsulta publiko bat ireki du eskatzeko orokorrean merkatuaren, sektorearen eta baita ere herritarren iritzia. Eta iritzi horiekin, prozesu bat hasten da, non lehenik eta behin informe bat egiten dute, bere ondorioekin, ondorioek gobernura doazte, gobernuak argi ikusten badu lege bat egin dezake, lege hori parlamentura doana, kongresutik senatura, senatutik kongresura, eta ja legean sortzen da. Bueno, hori lege bat egin behar bada. Lege bat existitzen da ikusentzunezko lege orokorra, eta ikusentzunezko lege horretan aurkitu dezakegu zeintzuk dira orokorrezko komunikazio medioak egin behar dezaten neurriak beraien kompetentzia pizka bat arautzeko edo kontrolatzeko. Eta Merkatu eta Leiaren Batzorde Nazionalak hor dago epai bezala. Eta kontrolatzen du, eta salaketak jasotzen ditu, eta isunak jartzen diote, kasu asko aipatu dezakegu, baina adibidez, uste dut Mediaset hor ranking bat daukala, zenbat isun jaso dituen beren edukiak ez direnean bititzeagatik. Gainera, bi kontu dira normalean arazo gehien ematen dituztenak. Alde batetik, orduko zeinbat publizitate minutu emititzen diren, normalean lehen batez ere Antena 3, A3 Mediak pasatzen zituen minutu. Uste dut denok ikusi dugu meme hori non batzutan ikusten dut Antena 3eko emisioa iragarkin bitartean. Eta bestetik ze eduki emititu aldiren momentu batzuetan edo besteetan ikusentzunezkoetan edukiak erregulatzeko edade sistema bat dago, hau da, zenbat urte dituen pertsonak familiasko edukiak, 7 urtetik gora, 13 urtetik gora, 16 urtetik gora, 18 urtetik gora. Gomendio hoiek, gida hoiek, esartzen dituzte eduki bakoitzerako, eta adibidez, ordu franjan jarriz, ezin duzu ez dakize eduki, ez dakize ordutan emititu. Arratsaldean ezin duzu 7 urtekoak baino gehiagorako bideratuta doan eduki bat emititu. Harrelako kontuak, guztiok dakigunak. Hori aplikatzen dela irratietan eta telebistetan. Baita ere, adibidez, emisioa egiterakoan, konkretuki airez emititzen baduzu, kanon bat ordaindu behar duzula, espazio radioelektriko hori okupatzen duzulako,
baita abestien kanonak eta kontu horiek iragarkiak baita kontrolatzen dizute, ezin duzu komentatu dugu iragarkien denbora, baina baita ere iragarkien edukiak, ezin dituzu egin iragarkiak alkoholari buruz, edo tabakoari buruz, edo apostu jokoari buruz, edo apostu jokoarenak daudela orain limitatuta orduan. Bai, orduan, bai, baina bueno, ulertzen dugu. Hoiek dira ohiko kasuak. Ezin duzu edo zein gauza publizitatu. Ikusentzunezkoen lege orokorra hori esertzen du, eta kasu honetan merkatuen eta lehiaren batzorde nazionalak galdetzen ari da youtuber, streamer eta tiktoker hauek lege horretan sartzea aproposa den edo ez, eta zen neurrian. Bai, egin dute, atera dute informe bat, non, basikoki, pizka bat egiten dute investigazio bat, ikusten dute nola dago legea idatzita, eta interpretazio bat emanez, beren ezaugarriak esateko esan dugun bezala kategoria hortan sartuta ikusentzunezko komunikazio zerbitzuen emaile. Hau da, legeak esaten du, ikusentzunezko komunikazio zerbitzuen emaile izateko ez dakit zenbat ezaugarri bete behar dituzu. Orduan, informe honek ikusten du ezaugarri bakoitzeko ze ondorio atera dezakegun streamer eto TikTokek hau beren aktibitatea hor ikusita. Alde batet, kontu honetan... Ikerketa bat egiten dute. Claro. Eta beren konklusioak hor atera. Claro, horazten da prozesu hau, eta gainera, haiek ikerketa horretan ez dute esaten hau horrela izan behar da. Esaten dute hemen... Abiadura puntu bat da. Claro, hemen ikusten ditugu arazo posible batzuk, eta arazo posible horiek konpontzeko hau proposatzen da. Eta horrekin kontsulta publikoa egiten da. Gainera, kontu hau oso interesgarria izan daiteke puntu batzutan erregulazioa behar dela. Esan dut abiadura puntu. Abia puntu bat. Abiadura puntu. Ez da abiadura puntu. Abiadura puntu. Abia puntu bat, bai. Kasu batzutan, arau hauek aplikatzea baita ere interneten interesgarria izan daitekelako. Adibidez, edukien klasifikazio sistema hori adinan oinarrituta interesgarria izan daiteke gaur egungo sistemei pizkat herramienta gehiago emateko. Gaur egun bai YouTubeen bai Twitchen adibidez esan dezakezu zure edukia adinez gainekoentzat den edo ez, eta jazta. Bai, hori plataforma... 18 baino gehiago edo 18 baino gutxiago. Baina telebistaren sistema aplikatzen bada, badibidez, esan genezake gure edukia, zarean zehar, dela gehi zazpi. Esateko, ez dela erreza ume txiki baterako entzuteko, baina, zazpi urtetik gora, ulergarria izan daitekela. Hori, kasu honetan, nik uste dut, interesgarria izan daitekela, baita ere, publikoa kontestuan sartzeko. Stream bat ikustera zoazenean, ez izateko zalantza, adibidez, zure seme edo alabak, hori ikusteko apropos den edo ez. Claro, baita ere, kontrolak egon behar dira horretarako, eta ez pentsa mundu guztia kontrolatuko delako. Kontrolatuko dela, barkatu. Hau baita ere, ikusi behar dugu beste ikuspuntutik, adibidez Euskal Digitalen, ez da inoiz arazorik egon honi buruz, gure autorregulazioa ere egiten dugulako, baina horretaz aparte ere, ez garerako inoiz komunikabide superinfluyente izan. Azkenean, publiko asko erakartzen dituzten sortzailek ere kexa gehiago jaso aldituzte eta aldaketa hauetan gehiago afektatuagoak
Aipatuko dugu argi eta garbi zer esaten duen Merkatu eta Lehiaren Batzorde Nazionalak, ireki dut hemen txebertan informe hori, kontsulta publiko hau, eta lehenik eta behin esaten duena da sekurtasun juridikoa eman nahi duena Merkatu eta Lehiaren Batzorde Nazionala. Hau da, legea ja existitzen da. Galdera da, lege hau aplikatu dezakegu, suposatzen dugu gauza hau salatzen bada. Hau da, pertsona batek etortzen bada eta Merkatu eta Lehiaren Batzorde Nazionala sartzen badu paper bat, salaketa bat, eta salatzen badu edozein streamer legea bete ez duelako, zer egin behar du Merkatu eta Lehiaren Batzorde Nazionalak? Hau da, batzorde hau esaten du, guk antizipazioa egin nahi dugu, eta konkretuki norbaitek salatu baino lehen esan nahi dugu hau posible den edo ez. Eta ze kasuetan posible da, eta ze kasuetan posible ez da. Hau da, abia puntu bezala esan dugun bezala, alderatzen badugu streamer baten aktibitatea eta telebista edozein kanalaren aktibitate bat, esan dezakegu goi mailako streamerrak audientzia bera daukatela. Hau da, milioika ikusle dauzkate, ja ikusi dugu nola Ibai eman zituen kanpanada programak hoiek lortzen zutela audientzia gehiago. Beste telebista tradizionalekin konparatuta. Irratiak ja esaten badugu, zenbat entzule dauka irrati programa bat, normalean, goi mailakoak, baina 3., 4., 5. kate batekoak zenbat daukate. Eta pertsona hauek sartzen dute egunero programa bat, non daukate 200.000, 400.000, 500.000 ikusle. Erdiko streamer bat, hau da, 20.000 pertsona ikusten duen streamer batek, audientzia berdina du, arratsaldeetan, irratietan emititzen den, 3. programa bezalakoa. Momentu honetan Ibai eta Carlos Herrera... Ez, hombre, Ibai eta Carlos Herrera, Ibai gauza bereziak egiten dituen... Baina, entzule mailan, hau da, zenbat pertsona entzuten dute berak esaten duena. Esan edo ez esan. Beste eredua jarriko dizut. Orain, gaur egun, zango dut, Ibai eta Aimar Bretos, gauean dagoela Cadena Serren bere hora 25 egiten, gutxi gora bera, audientzia berdina izan dezakete edozein egunean. Abia puntu horretan jarrita, galdera da, zergatik ez jarri arau berberak. Azkenean, erreperkutsio berbera lortzen baduzu, eta gero, ez badaukazu arau berberak, etortzen dira maltzurrak, kasu honetan ez dirain maltzurrak, enpresa pribatuak dira, baina dirua lortu nahi dute, eta agian medio tradizionalarekin hor legea dira zorrotzagoa, kontatu dugun bezala Facebookekin eta Amerikako Estatu Batuak eta Europar Batasuna, legeak ez dirain zorrotzak, sartuko naiz hemen. Hau da, Simpson gertatzen zen bezala, tomakoa aurkitu dezakete. Claro, orduan, guzti hau kontuan hartuta, suposatzen dut, Merkatu eta Lehiaren Batzorde Nazionalaren txostenean, agertuko dira alde horiek eginda, ze arazo izan leiken legea streamer bati aplikatuta. Gauza batzuk nahiko errazak direla ikustea. Hala, iragarkin kontua uste dut guztiok edo gehiengoak honen alde gaudela. Zeren honen gaude alde zenbait produktu iragarkietan ez daude eta ondo iruditzen zaigu. Edo kanpaina egin dugu ez egoteko. Adinen gauza uste dut medio horretara adaptatu beharko dela. Zeren orduko franjak telebista edo sistema lineal batean, beren arrazoiak dauzkate, zuk ez daukazu beste kontrolpean jartzeko sistema batek, baina streamingeko plataforma bat badauzka edo agian handiagotu edo hobetu beharko dituzte, baina badauzkate neurriak. Streaming plataforma batean egin alda erabiltzaileen profilekin. Claro, jende asko dago lehenik eta behin ez duela ikusten bere profilarekin, anonimo bezala konektatzen direla, eta bestetik
legalki Twitchen ezin duzula erabiltzaile bat izan 13 urte baino gehiago badauzkazu. Orduan, hor, franja gris batean geratzen da ikuslea, ezin duela akontua izan, orduan, ezin du bere adina jarri, eta bueno, ez daukala erramintarik horretarako. Claro, beste kontu bat daukagu ere, dela Twitch nazioartekoa dela. Bai. Hau da, nola claro, beste gaur egungo komunikabideekin alderatuta, nola egiten du adibidez Televisión Española Internacional bere nola egiten du Netflix? Netflix ez dauka eduki berberak internazionalki. Claro, kontua da. Zauden herrian... Baina hori eskubideen kontua da batez ere. Bueno, baina limitatzen ditu. Baina kontua da... Aukera dauka. Netflixen ez duzula zuzeneskorik. Ikusten duzula nahi baina duzu... kanalak dauzkazu. Hau da, kanal batzuk izan eta ez izan, edo ez izan... Baina ez duzu zuzeneskorik, orduan, zu profil bakoitzan limitatu dezakezu zein den gehiagenezko adina, eta gehiagenezko adin horrekin Netflix kentzen du eduki batzuk edo ez profil horretarako. Baina, adibidez, Televisión Española Internacional katean nola egiten dute adaptatzeko adinen kontua atzerrira. Azkenean, emititzen dute Europan, Amerikan, Asian, ez dute egiten. Eduki bereziekin agian. Ez dute egiten. Ez dute egiten. Zuzenean emititzen dute plataforma eta ordu horietarako parrilla adaptatu bat, orduan, bueno. Esan dugu bezala, eduki berezia parrilla adaptatua edo. Bueno, parrilla aldatzen dute, baina ez dute kontuan hartzen ze adin sistema daukaten herrialde horietan ezinezkoa delako. Azkenean ezin duzu 25 herrialdeko adin sistema bateratu eta kate batean jarri. Ezinezkoa da. Orduan, komentatzen duzuela, ez legioke gaizki Europar Batasunak baita ere leku honetan sartzea. Eskua sartzea eta araudi orokor bat egitea Europar Batasun osorako. Hortik aurrera, sistema... Merkatu digital bakarra eta hori guztia. Hortik aurrera, sistema proposena izan leike erabiltzaileena, baina ikusi gugu ze arazo dituen. Orduan, hor, nahazte borrazte oso interesgarri bat dago, eta gainera, kasu honetan, izenburuaz aparte, ni merkatu eta lehiaren batzorde nazionalaren alde nago, eztabaida hau oso eztabaida interesgarria, mamitsua eta esakona izan leikelako. Eta ez bakarrik Espainian, bestelako Europako herrialdetan ez dute hemendik ezer planteatu? Ikusi beharko dugu. Lehenengo ea ze esaten den Espainiaren arloan, interesa badaukazue martxoaren bat arte kontsulta publikoa irekita dago, eta edo nork parte hartu dezake kontsulta horretan, orduan, hor dago parte hartzeko aukera. Twitch buruz hitz egiten jarraituz, beste kontu askoz txikiagoa dela, bere publizitate sistema aldatuko dutela sortzaileentzat horrelako tarifa lau bat sortzeko. Bai, Twitchek bere sorreratik, bere erabilera monetarizatzeko modu bat bezalako iragarkiak barne hartzen ditu, arpidetzak alde batera utzita. Bai, transmisioan zehar 10 segundoko iragarki bat, bai, bideoaren hasieran edo sortzaileak edo aurre rol bat eskuz txertatutakoak, hala ere, orain arte, presentzia arina esan du, eta hori erabat alda daiteke plataforma beta fasean jaurti aurretik garatzen ari den publizitate pizgarrien programa berri batekin. Twitchek ikusten ditugun iragarkien kopuruak nabarmen egingo baitu, gora. Claro, sistema berriak jarriko dituzte publizitatea
jartzeko, orduan, imagina dezakegu sortzaile konkretu batzutan, publizitate minutuak gora egingo dutela. Bai, esan dugun bezala, streamer batzuk hor audientzia potoloa daukate, eta horretarako, programa honek aurrez itxartutako kopuru bat barne hartzen du, kanal bakoitzaren arabera aldatzen dena, ikusleen arabera, hileko emisio ordu kopuru jakin bat betetzearen truke. Claro. Kopuru horiek ere alda daitezke, streamer bidez, emanaldietan sartzeko prest dagoen iragarki kopuruaren arabera. Orain arte, ikusitakoak emisio ordu bakoitzeko 2, 3 edo 4 minutuko iragarkiak erakusten ditu. 500, 800 edo $1,000 ordainketen truke. Urrenez urren, kanal jakin baterako dira eta aldatu egiten dira bakoitzarentzat. Izan ere, goiburuak eskaintza personalizatua dio. Claro. Hori izango da ziurrenik urrengo pausua Twitcheko iragarkien kontuan. Azkenean, publiko asko dago Twitchen, eta batzutan iragarkien sistema ez da guztiz aproposa, eta kaso askotan ere, uste dut, YouTubeekin konparatuta, iragarki gutxiegi dauzkate, orduan, izan leike iragarkiak jartzen dituztenak, hau da, enpresek ere interes gutxiago izatea Twitchen publizitatea jartzearen alde. Eta hauek iragarki indirektoak izan daitezka, hau da, Twitchekin kontratatzen dituztenak eta gero ja bere sortzailea jartzen dituztena bere kanalean, baina badaude iragarki direktoak, hau da, marka horrek, streamer horren kontaktua hartzen du, Ibairekin, kanpanadekin, eta hor bere publizitatea zeukan, hau da... Bueno, begira, anekdota kontatuko dizut. Pasaden astean, Ibai egiten disaster chef edo horrelako zerbait egiten zebilela, dela nola deitzen zen Netflixen zegoen konkurtso hori dela gozokiak egiteko... Bai, hor zegoen jurado bezala, ez? Esen beiko... Bueno, berdin da. Nailed it. Zugu esagutzen duzu, nailed it. Bai, uste dut ikusi... egiten dutuztela tartak eta horrela desastrosoak. Bai. Horrelako zerbait, baina janari orokorrekin egiten ari zuten, eta kasualitatez, eduki horren babeslea, Telepizza da. Eta Telepizza momentu horretan jarri zuen Twitterren deskontuko de batzuk, kontu hau promozionatzeko eta programa promozionatzeko, ni pentsatzen nuen Ibai kontratua zeukala Dominosekin, baina dirudienez ez, eta kontua izan zen pizza bat doainik eraman nuela. Osea que... Oso ondo, ba. Dabezela berditzait, pizza doakoa, oso ondo. Baina, bueno, azkenean, horiek dira beste streamer handiak, horretatik eramaten dute suskripzioak alde batetik, baita ere donazio bat edo 2 edo 3 edo lau edo, bueno, gehiago. Edo batzuk. Eta gero ja presekin egiten duten publizitatea. Baina nola lortzen du diru bat komunikabide medio bat? Claro, iragarkiekin. Hau da, alderatzea nahiko erraza da. Bueno, ikusten dugu kontu interesgarriak direla tratatzeko, eta merkatu eta lehiaren batzorde nazionala, beste kasu askotan bezala, arrazoia zeukala. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berreskarretan murgilduko gara beste sare sozial bati buruz hitz egiten, Twitter, articles, ez daki zer hau, prestatzen ari duelako eduki luzen formatu berri bat. Bai, articles edo artikulu izenez ezagutzen diren plataformerako eduki luzen formatu berri bat lantzen ari da. Non argitalpen bakoitzeko gaur egugo 280 karaktereko gehieneko muga gaindi daitekeen. Aplikazioaren kodea, hartarazi du Twitter, articlesen funtzio berriak buruzko hor kodea dagoela. Zerbitzuaren kodea gagerian usten du article berriak erabiltzaileak sor ditzakeen elementu bat izango direla, eta horrek formatu luzeko eduki mota berri bat lantzeko aukera ematen duela. A ber, Twitter, azaldu behar dizut.
280 karakter hoien sistema ondo dago. Orduan, umeek bezala. Ez ukitu, zertarako ukitzen duzu. Ez ukitu, ez dago beharri, ez ukitu, besedez. Eta ez jarraitu urrengo berriarekin. Vale, 2022 amaitu baino lehen Garraio Ministerioak, Espainiako Garraio Ministerioak, Europar Batasunen zuzentarau transposizio bat onartu nahi du. Horrek esan nahi du Bruselas ezarritako jarraibideak aplikatu behar zaizkiola Espainiako lege bati Europak bidesarien ordainketa elektroniko sistemen elkarreragingarritasuna lor desan. Hau da, zer bilatzen du Europako Parlamentuen arau... hiru helburu nagusi funtzean. Lehenengoa, beharrezko baldintzak finkatzea Espainiako autobide batean teleordainketa sistema bat Italia, Alemania edo Belgikako beste batean ere baliozkoa izango dela bermatzeko eta alderantziz. Claro. Bigarrena, aurrekoarekin oso lotuta dagoena teleordainketako zerbitzu Europar bat arautzear datza nazio bakoitzekoen osagarri izango dena. Eta hirugarrena, Europar bateko estatuetako agintarien arteko komunikazioa blindatzea. Zu gidari batek atsegin bat markatzen badu beste herrialde bateko teleordainketako errepiden batean, isuna zure etxera heltzeko eta ordaindu beharra izateko. Gainera, esan behar dugu, Espainian eta Portugalen dagoen teleordainketa sistema, ez uste dut Frantzian ere berdina dela, baina ja hortik aurrera, auskalo. Eta estatu batuetan, ezin duzu imaginatu zenbat teleordainketa sistema dauden, peajeetan, 4 edo 5 logo ezberdin daudela, eizen ezberdinekin, osea, ez dugu estatu batuak bezala izan nahi. Orduan, mesedes eta eskerrik asko, Europar Batasuna berriz ere ondo egiten du proposamen honekin. Eta trafikoari buruz hitz egiten jarraituko dugu, ez dakit zergatik, baina bueno. Bai, Mi DGT aplikazioa funtzionalitate berriak estreinatzen du. Erabiltzaileei entzun ondoren funtzionalitasunak areagotu egiten dira eta eguneratze bat jaso du sakelako telefonotik bertatik izapide asko bizkortzeko aukera ematen duena. Bankura joan gabe isuna ordaintzea horietako bat da, baina ez bakarra. Erabiltzaileek gehien eskatzen zituzten aldaketetako batzuk autoa partekatzeko aukerare lotuta zeuden. DGTren aplikazioarekin ibilgailu baten ohiko gidaria seinalatu dezakegu, bere nana eta jaiotze data jarriz, eta beraz isunak berari iritsiko zaizkio. Sorpresa! Gainera ibilgailuaren dokumentazioa beste gidari batzuekin parteka dezakegu, oso erabilgarria autoa hainbat pertsonan erabiltzen badute, edo paperak etxean eduki nahi baditugu. Hori baita ere oso praktikoa izan daiteke. Baina zu badekizu zer aldatuko den hemendik aurrera, ez? Zer? Guardia Zibilak eskatzen dizuenean paperak, ez dute esango ja erdeni, esango dute ermobriz, mesedes. Titulol. Eta ez dugu erritmo hau galduko tituloran sartzeko, eta titulora, beti bezala, ni esadutzen ez dudan berri bat da, harridura ero sorpresa hau zorrarazteko, ez dakit kasu honetan izango den edo ez, baina ikusiko dugu. Beitu, bukatu dugu azken berria paperari buruz hitz egiten, eta hasiko gara paperari buruz, konkretuki komuneko paperari buruz. A ver, mesedez, hau ez da arratsaldeko magazin bat, hau teknologiari buruzko programa serioa. Barkatu, hau teknologiari buruzko programa bat da. Bueno, sartuko du teknologia gailu batek, inventatu den eta komerzialitatu den gailu batek, zure komuneko papera neurtzeko. Hau da, funtzionalitate bat aurkezten da, eta gailuaren helburua ez da garbiketa euskorra sustatzea, jakina boxetan gelditu ondoren lehenengo lehentasuna lana behar bezala egiteko behar den komuneko papera erabiltzea da. Baina norbaitek bere etxean komunaren libragailua bilatzen badu, oso litekena da gehiegizko erabilera arazo bat izatea, eta beraz, inorez da voluntario gisa arituko familiako komuneko paperaren trafiko polizia gisa. Hau da, gehiegi ez erabiltzea... Gailu honek bilatzen du, zu erabiltzea behar duzun papera eta ez gehiago. Vale.
Vale, bueno, hombre, gaioaren irudia interesgarri ikusten da pantalla txotxiki bat daukala. Bai. Nahiko diskretoa, ez da horrelako zoramenik, baina bueno, uste dut pantailan jartzeko, eske gif hau oso ona da. Bideoan jarriko dut, hau eske galezina derako. Ikusten duzu, hemen nola tira egiten duzun paperetik, eta hor zenbakitxo batzuk daude, non kontatzen dute zenbat Eta erabiltzen badakizu duzun. zer ekarriko duten urrengo aktualizazioan? A ber, Botoi bat paper gehiago eskatzeko. ai, ezin du gehiago, benetan ezin du gehiago. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Ba, honekin komuneko paperarekin bukatuko dugu saio hau, ezin dut berri hauekin. Eskerrik asko, Borja, berri guzti hauek ekartzeagatik, eta bi aste barru, kontu gehiago sarean zehar. Espero dugu teknologiari buruz izatea. Teknologiari buruz zen, zu eske ez dakit zergatik ez duzu konsideratzen teknologiakoa. Urrengo pandemia etortzen denean eta jendera korrika eta presaka juten denean komuneko papera hor erosteko, eskerrak emango diozu teknologia gailu hau existitzeagatik. A ber, zu, paper gehien kontsumitu duzuna, zu, supermerkatura. Eske zombi asko daude, ni idea. Aha. Bueno, horrela da bizitza, ez? Ala, Borja. Entzungo gara berriro, bi aste barru. Bueno, gogoratu ere, Mikel Carmonaren papera berrikuspen teknikoan egon dena, eta baita ere irratietan dauten teknikari eta ekoizpen taldei bere lana ere eskertu behar diegulako. Gogoratu baita gure webgunea, sareanzehar.eus, hor daukagulako gure programa guztiak eta gure eduki guztiak, eta baita ere Twitterren twitter.com/sarean zehar. Eskerrik asko saio hau entzutegatik, eta bi aste barru teknologia gehiago hemen sarean zeharen. Agur!